Kaixo lagun, arrasateko tao hori buruzko zalantzak argitzen saiatuko naiz. Gogoratu, tao urdina egonaldi mugadurako dela. Gehienez, 4 ordu zaparkatu dezakezu bertan, baina hasierako 2 orduak doakoak dira. Herritarra izan ala ez, guztiok duzue aukera tao urdinean aparkatzeko eta tarifa nobaria lortzeko. Astean zehar, tao urdinaren ordutegia honakoa da. Goizean, 9etatik 1:30etara. Eta arratsaldean 3:30etatik 8:00etara. Eguerdiko 2 ordu horietan eta gauetan ez dago taorik. Beraz, tarte horretan lasai ibili. Ondo izan.